Zelan zaudete? Hemen gaude urtero bezala kanta kantari ospatzeko. Prest zaudete? Aurten aurkezpena Julen eta biok egingo dugu. Zuentzat beste kanta kantari izango da, baina guretzat azkenengoa da, ze pena. Bai, Julen pena, eta gainera, kezka, institutura joatean ez dakigudako zer topatuko dugu. Beno, kezkak baztertuko ditugu, eta ekitaldiari hasiera emango diogu. Hori, abeslari guztiak urduri daudeta. Lehen bailen, igo daitezen taulara bigarren urteko neska mutilak, bun-bun dantzara. Non daude zapatariak? Pirritz eta porrotz bilatzera joan dira, haiekin zapataria kanta abesteko. Ba horretarako denok eszenatokira.
ekarriko digute. Ez, Julen, ura 4 urteko ikasleek abestuko duten kanta da. Ba, denok gora! Bat guzti pixka bat Bestea hor bat Eskua besoa eta gorputz gozoa Salto egin gora buruz bera noa
mailako taldeak eszenatokira igoko dira eta haiekin urteko hilabeteak ikasiko ditugu. Orduan aurrera neska-mutilak, eszenatokia zuentzat. Urtez urte kantaz kantan, urtez urte kantaz kantan.
Erritmoa esgaltzeko, igo daitezen 5. B mailako lagun guztiak. Futbol liga bukatu da, baina hauek oraindik atletikarekin jarraitzen du.